de los Anillos izan zitekeen, baina ez. Agian batemateka atzeko gaztelua ezagutuko zenuten. Eta, Sangüesa parian dugun jasotarren gari bateko gaztelua da San Francisco Javierren jaiotetzea. Beraz, lamina hau erakutsi dudanean, euskararen nazioarteko egunari buruz hitz egitera noala aitortzen du horrek. Eta zeatik, ez dakit badakizuen, baina euskararen nazioarteko eguna abenduak 3 da, berton, egun horretantxe bertan hiltzelako, Japonen uste dut, San Francisco Javier bera. Eta antza, garai bateko euskaltzainek, ziurrenik euskaldunak izaki, nahiko erlijiosoak izango zirela, katolikoak kasunetan, eta halako santu importante bat, katolizismoaren santu importante bat, hiltzenean, haren mintzak euskeraz izan zirela jakiteak, horrek baldintzatu zuen gerora, abenduak 3ko aukera hori, euskararen egun internazional hau ospatzeko. Eta, San Francisco Javierretaz ere esan beharra daukagu, bea noblea zala noski, bestela ez zuen, latineko edo teologiko estudiorik eta eginen, eta hemen laminan ikusten zen dutena, justo hor, bazegoen aita bat, bere semetxoa besarkatuz, eta hori Juan de Jaso da. Juan de Jaso, Nafarroko azkenengo erregeen, Nafarroko erreinuko beraz azkenengo urteetako nobletariko bat izan zen, eta bere besoetan duena San Francisco Javier bera dugu. San Francisco Javier gaztelauen kontrako famili noble, nobiliario bateko partaide zen. 3 semen anairik gazteena. Eta bere bi anaiak gaztelako ejerzitoen kontra arituzi izan ziren, Nafarroko konkistaren prozesu guztiak eraman zituen 30 urte ingurutan. 30 urte, 1500 hasita, azkenengo berreskuratze saiakera arte uste dut izan zela 1527an edo 29an noaingo bataila arekin. Akuitzen dudan hemen beste noaingo bataila hartako beste laminatxoren bat. Noaingo bataila, neko egunari iluna izan zen. Totxadoa, Hamar hondik ikusten baduzuen. Gautxo noaingo bataila, Zaldikeria pilo bat, gaztelauen aldetik eta artilleria pilo bat baita ere, eta azkenean Nafartarren eta euren aliatu frantsesen porrot galanta. Azkenean frantsesak noski ez ziren berton euren erreinua defenditzen, mertzenari bezala aritu ziren, beraz, gauzak eta zail jarri zirenean, ospa egin zuten. Eta horrean zutena, justo urte haietan edo mende hasiera hartan, munduko inperiorik handiena bihurtuko zenaren aserako tropak izango ziren. Kapitana Tristetarren tertzio guztiak eta amendik sortu ziren, beraz, pentsa zen nolako teknologia militarra zuten garai hartarako gaztelauek. Nafarrak ezin izan zuen bere independentzia mantendu, konkistatua izan zen, eta berriz ere nolabait esateko, euskaldunok berriz bildu ginen. Kasu honetan, gaztela Aragoiren pea, ni gaztela esango dut eta jazta. Azkenean gaztelako koroak aspiratu zuen baita ere Aragoikoa. Beraz, Espainiko nazioaren jaiotza baita ere, aro modernoaren barruan, eta kurioso da baita ere San Francisco Javierren kontekin jarrituaz, bera jesuita zala, eta badakizue zeinek antolatu zuen jesuiten ordena. Justun Nafarroko berreskuratzeko bigarren saiakera ematen den momentuan, San Ignacio de Loyola izan zen Nafarroko Iruñako parkatu gazteloaren castellanoa, hau da jagolea, gaztelauentzako Iruñako gaztelua bera babesten zuena. Eta badakizue,
izugarrizko guda zauriak izan zituela, eta hortik ere sortu zitzaiola inspirazioa gero erlijiosoa bihurtzeko. Hori guztia San Francisco Javierren anaien kontra eta aitaren kontra borrokatzen gertatu zitzaion zerari San Ignacio Loyola, eta gerora baita ere, nahiz eta, jesuitek eta Ignacio Loyolan zera daramaten, ez dugu astu behar, San Francisco Javier bera ere egontzela hasierako lehenengo 35 erlijiosoen artean. Elkar ezagutu izan ziren biak, nahiz eta printzipioz bando diferenteatuak izan, baina gero antza denez, lagun min egin ziren. Horrek esaten du behintzat, propaganda ofizialak eta historia ofizialista. Gero ez dakigu, nik ez dakit anaiak gainera ez dakite baten bat esote zuten akatuko gaztela hauek, hori begiratu beharko nuke, baina kurioso benetan, zelako kontutxoa ditugun euskararen nazioarteko egun honi lotuak.